Lehenengo puntua da horreko akta onartzea, eta akta da urtarrilaren 28koa. Bigarren puntua, dekretuak. Es que beste idazkarien loterazan oso nozin dugu horretik eta horretik. Bueno, dekretuak komisioan ikusi dugu zena dire, eta, bueno, azaldu gendu zen batzuk, eta horretu izanik, aurrera jarraituko gu. Bale? Aurrera. Hirugarren puntua da gizarte langilearen txostena. Lehenengo txostena da 71 espedientuna. Honek eskatzen dago konponketa instalaziorako 1641,24 eta gizarte langilea proposatzen du ordaintzea 1624,83. Eta hau bigarren espedientea, hau da 14.2015 espedientea. Gizarte lagunetarako laguntza, hemen eskatzen da kredituen amortizaziorako 6 hilabetez 278 euro ordaintze hilabetero, guztira 1.678 euro, eta mantenimendurako 115 euro ordaintze hilabetero, guztira 690 euro, eta gizarte langilea proposatzen du kredituen amortizaziorako hilabeterako izan 173,86 euro, hau da guztira 1.043,76 euro, eta mantenimendurako 100 euro hilabetero, guztira 600 hilabetero. Eta guztira da 1.643,76. Hau da guztira. Hauze, laugarren puntua da, Euskara sustatzeko egintza planaren 2015 urteko kudeaketa plana onartzea, Jaso duzue edan orkotik betu. Erauki duzue amaia gazen. Gure izan ezkero? Hau azken finien da, hemen lau urteako ekintza plan bat. Adostu zuten hemen, Eusko Jaurlaritzan, eta zuek erabaki bat hartu zenuten ekintza plan hauetan dauden hildoak betetzeko edo jarraitzeko, eta urte honetarako ekintza planan ateatzen diren lan hildoak urdinez jarrita daude, eta Gatikako udalaren ekimenez edo promozioz egingo diren ekintzak horregiz edo berdez ipinitako dira. Eta horren da, aurtengo kudeaketa plana onartzea, ze gero honek diru laguntzak eta hori euskararen ematen da esan diru laguntzak eta hori horren betekizun edo bete beharren artien eskatzen da kudeaketa plana onartzea. Bai, gogoratzen dugu. Eta bosgarren puntua, kreditu eta eskubideen baja eta balio gabetze espedientea. Komisioan bere ikusi dugu moduan, honek hor saldo batzuk ukidugu zenak kreditu eta eskubideenak ezin lortuko dugu zena konpondutea, bajan emutea da asunto. Duen hobeto salduteko duen egin zuen moduen, barrikek bien lo que nos utilizamos. Un poquito por encima en qué consiste. Bueno, comentábamos que el motivo era el traspaso del aplicativo que teníamos de contabilidad a Bizkaitik.
eso nos obliga a pasar todos los saldos pendientes de cobro y de pago de ejercicios anteriores, y lo que planteábamos era una depuración de esos saldos, porque entendíamos que traspasar saldos de hace 8 o 10 años que se ve que es imposible tanto el cobro o que nadie nos exige el pago, pues que no tenía demasiado sentido. Y por otro lado, aparte de no tener sentido desde el punto de vista práctico, tampoco refleja la verdadera situación económico-financiera del ayuntamiento. Entonces, amparándonos en la figura de la prescripción, que está tanto en la norma foral tributaria como en la Ley General Presupuestaria Estatal, pues lo que planteábamos es anular todos aquellos saldos que tenían saldo negativo y que estaban en ingresos, lo cual refleja que claramente debe haber un error contable, puesto que nunca un deudor puede estar en negativo. Anular también aquellas subvenciones con una antigüedad superior a 24 meses, porque todos los expedientes de subvenciones que hemos recibido de otras administraciones están cerrados, y si tienen algún saldo, pues seguramente se deban a obras o a servicios que no se han prestado y que por lo tanto no se ha podido cobrar el 100% de la subvención. Y por fin anular los saldos de pagos de obligaciones con una antigüedad superior a 4 años, porque ningún proveedor, ningún acreedor desde el punto de vista legal nos puede obligar a que le paguemos esos saldos, y si no nos han exigido durante todo este tiempo el pago, pues seguramente respondan a alguna duplicidad o algún error. Ese es un poco el resumen del informe, ¿no? Las cantidades que se pretenden anular son de derechos de cobro, es decir, de deudores 166.692,91, obligaciones de pago 58.504 y de no presupuestarias de deudores 14.990 y de acreedores 47.009 euros. Decir que esto en ningún caso empeoraría el resultado de la liquidación del 2014, sino todo lo contrario, la mejoraría, en el sentido de que los derechos de cobro, como tienen una antigüedad superior a 24 meses, ya están descontados de ese remanente de tesorería positivo, porque nos lo dice la norma contable, que no podemos tener en cuenta como posibles derechos de cobro todo aquello que tenga una antigüedad superior a 24 meses, y sin embargo sí nos va a beneficiar la liquidación del próximo ejercicio lo que anulemos de las obligaciones de pago, porque no vamos a tener esa obligación, entonces nos mejorará la liquidación. ¿En cuánto? ¿En total? ¿Cuánto nos mejorará? Pues las obligaciones de pago cerrado son en presupuesto 58.504 y en acreedores de no presupuestarias 47.000, la suma de los dos, es decir, prácticamente 100.000 euros. ¿Y eso pues, podríamos destinar ese dinero a otra cosa o...? A ver, eso como lo vamos a hacer con fecha de 1 de enero del 2015, aparecerá en la liquidación del 2015. Es decir, se podrá destinar en el 2016, ¿no? a lo largo del ejercicio del 2016. Porque lo vamos a hacer, aunque lo aprobemos ahora, como el volcado de la información lo tenemos que hacer, porque la contabilidad tenemos que hacerla desde el 1 de enero. El volcado lo vamos a hacer con fecha de 1 de enero, entonces el acuerdo se tomaría hoy, pero con fecha de 1 de enero, para no pasar toda esa información, que pueden ser, pues no sé, 200 apuntes, pero que no tienen ninguna... O sea, meterlos no tiene ningún sentido, porque no se va ni a cobrar ni a pagar. Vale. Buenas noches. Orain zer egin behar dugu, euskatu, ados bagauz edo kontra, edo... Abstenitu. Vale, Bai, gu abstenituko gara. Zuek abstenitu? Abstenituko gara eta komentatu nahi dugu, Abstentzio bai? ez dakit, ez dugula ulertzen segaitik datorren hau
hainbeste denbora eta bero. Zergaitik utzi dan hainbeste denbora, ez? Esan gure dugu, 3 urte hauetan hainbat gauza egiteko herrian ez da egon dirurik, eta hori bat batean agertzen dire iaia 100.000 euro. Ez dugu, ez dugu oso argi ikusten. Ez dira agertzen, ez da? Bai, agertzen dira urtetan zehar akumulatzen joan diren kantitatea. Bueno, azkenengo 20 urtetan ez 1997-tik. Baina, lehenengo urte horietan dire kantitate oso txikiak, gehienak 2008-tik aurrera. Gehienak, 2008-tik aurrera. Eta, ez dakit, ez dugu lertzen, segaitik pasatu dena. Ez dakit agian azalpen batetiko da, eta eman aldiguzu, zuk edo gorun taldeak eman aldigun ez dakit, baina guk ez dugu lertzen. Entras en una dinámica en la que nunca ves el momento para anular eso, ¿no? Pero no porque no lo debas anular y porque no sea anulable, pero entras en una dinámica en que nunca lo anulas. Pero tener una subvención, como podemos tener aquí, del año 2000, de las escuelas públicas, de 15.000 euros, un expediente que está totalmente cerrado, que llamas al gobierno vasco, lo tiene cerrado, nosotros lo tenemos cerrado, no tiene ningún sentido. No tiene ningún sentido. ¿Por qué no se ha hecho antes? Pues se va dejando, se va dejando, se va dejando y se va dejando. Pero, de cualquier manera, insisto, esto no perjudica para nada el resultado, porque estaba metido ya como un saldo de dudoso cobro, ¿no? Lo que vamos a intentar hacer es mejorar, pero ¿por qué no se ha hecho antes? Pues porque se va dejando, sin más. También es cierto que en algún momento quizá la situación del ayuntamiento tampoco permitía anular con alegría cosas, porque las liquidaciones no eran muy buenas. Depende mucho de la liquidación de cada año. Hemos estado con liquidaciones negativas. Entonces, si encima anulas derechos, pues hombre, pero realmente habría que haberlo hecho, independientemente de que el resultado fuera más negativo. Pero volverá a ocurrir. Pues volverá a ocurrir. De hecho, no estamos anulando todo lo que debiéramos anular, porque por ejemplo de derechos de cobro estamos diciendo que solo vamos a anular las cantidades negativas, pero aquí un alcantarillado del año, pues si está en negativo lo vamos a anular, pero aquí tenemos contenedores, no, esa es una subvención. 2006. Promoción, hasta otra subvención, nada, todo lo de subvenciones, ocupación del vuelo, subsuelo y vuelo, nada, negativa. Es que son casi todas subvenciones, la verdad. Es que son todas subvenciones, menos las negativas. Ah, no, aquí hay, ¿no? Todo es subvención también. Tenemos una aquí que no es subvención, del 2001, contadores. Con 9 euros. Pues es que no tiene ningún sentido tenerla. No, sí, entendemos que no tiene ningún sentido tenerla, ¿Por qué no se ha hecho antes? ¿Por qué hemos esperado hasta ahora? Bueno, pues hemos visto el momento por el traspaso de la contabilidad. Si no se hubiera hecho el traspaso de contabilidad, pues igual ni nos lo hubiéramos planteado. Esto es como cuando... No, pues esto es como cuando cambias la cocina, pues ya aprovechas y pintas y haces no sé qué. Pues esto es lo mismo. Ja, baina, Enrique, likidazioaz aparte nik uste idazkari bezala, komunitatea dela etorkizuneko belaunaldiei, alik eta egoera errearen anarria. Naiz eta likidazioantzako txarra esan, hori mantentzie, bestiek entzie edo bestiek entzie. Gauza diren moduen. Hombre, eta gure ikuspuntutik ez da logikoa behar esanak egotea herrian eta mantentzea hor diru bat, ez? Bueno, ala ere berak esan duen bezala, probezio bat egin da, inkobrabio bezala, hori diruzaintzaren geratinari ez dio afektatzen. Baina, bueno, beste gauza da horiek berez, diru laguntza bat 2000 urtean jaso behar baduzu, eta ez baduzu jasotzen, gastu ez dozulako egin edo edozelako gazoren berri, egin behar dena da,
Hori da, diru laguntza horren errekonozimendu likidazioa anulatu eta diru laguntza hori kontabilitatea. Realitate bat daukite, Anulatu, asiento kontabilitatekin anulazioarekin eta likidazioa anulatzen. Hori, orduen zuek abstentzioa, zuek alde. Onartzen du bai. Guk bai, lau bai. Mozioa, bale. Komenta genduen moduen, ikerrin hau dela momentu egokia aurkezteko mozio urgente modura, uemak aurkeztutako mozioa. Hauki duzue hastia irakurtzen dakin nahi duzuen irakurtzea, edo ganetik komentatzea... Nengo bozkatu urgentzia, ez? Sartuko da nala ez, bale, sartzen dugu? Bai. Gehien bat mozio honen helburua da, azken hilabeteetan gehien bat, Espainiako gobernadoren ordezkari den Urquijok egiten ari den politika edo eraso hori, udal euskera erabiltzen duten administrazioari, ez dago alderatzen administrazioak euskara jarrutan izatea eguneko batean, baita ere UEMan sartu berri direzen udalerri biren sarketa horren kontra elegitea jarri du baita ere, esanez bidezkoa ez dela izen beraien UEMan sartzea, baita ere euskararen egoera larria salatzen da mozio honetan, baita ere babesa eskatzen jake bestelako euskal erakundeei, UEMan dauzen herrien moduko babesa ematea, euren administrazio bizitza eguneko batean euskaraz egin nahi dutenak behintzat. Eta gero, akabuz, egiten da deialdi bat datorren otsailean 28 zapatuan egingo dan, Donostian egingo dan manifestaldi batera guzti hau salatzeko. Hortaz, mozioa. Guados gaude. Bai. Azkenengo puntua, Euskadi eta galdera. Nik izatea pertsonalki, hori urki jogotaten daun hori UEMaren ganean ikurriñaren bardine aktuaten badu, ez dugu guztiko askorik berez. Hori izatea. Bai, pertsona. Euskararen erabileren inguruan dela badago ja sententzipilu bat. Bai. Eta agravio komparatibo dago da, beste autonomi eta inguru batzen inguruan. Hor bere sententzia asko urten badi. Baina pasten da, beharua da. Urkijoren jarrera da, antzartzeko modukoa. Hori itxinen dago. Hori da, itxinen dago leko. Hori da, itxi pertsonal bat, Nik erantzun gure nauke, aldera batzuk bilduk egin zituzenak abenduaren 30-ean, eskabide eta galderatan, horregatik, itxeroten egon gara, eta horretan ipintzen da moduen, idatziz egiteko eskaera horrek, eta pasan plenoan ezin egin du, zerbitik esan ekarri ezer, otzailean arte, otzailean ekarri dagoa
eskaerak azkenean idatziz, eta, erantzuteko zuen galderari. Lehenengo, Gabon sostengagarriaren kanpainaren buruz egiten duzun galderakaz sartuko gara. Eta orduen, eskatuten duzu ia zein izan den kanpainaren helburua. Eta, helburuak izan dire kanpainaren umeekin Gabonetako apaingarriak egiteko ideiak burutu, material ezberdinak berrerabiliz, bertoko produktuak kontsumitu eta oparitzeko aukera ematea, Gabonetan sortzen diren hondakinen sailkapena nola egin eta gatitako hondakinen datuak kaleratu, Gabon sostengarriak izateko ohitura egokien gidaliburua banatzea, eta orokorrean Gabonetako kontsumismo arduragabea gutxitzea. Gero, galdetuten duzue, zergaitik egin den inorekin kontatuari ez du garritzen, ez da herrian ere. Zer egingo zen erabaki zenetik, azkenengo hirian izan dezela, eta jarduera egin arte komisio bakarra bat egin zen abenduaren 17an. Eta hor egin zen, aurkeztu zen proposamena. Eta publizitatea, beste galdera bat egiten duzuena, kartela aste bat lehenago jaso genuen, eta lehen dabizi busemioa prestatu egin zen. Jarduera egin zeneko asteko lehen egunetan jarri ziren kartelak. Hala ere, abenduaren 12an, Gatikako webgunean azokako informazioa bidertarako zen. Material mota gainean galdetzen duzuena, bakatu? Ez. Material mota erabili diren azokan eta tailerretan gainean eskuz egindako emakumeentzako osagarriak, lorak eta Gabonetako lorez egindako apaingarriak, eskuz egindako esagoi naturalak, nekazaritza produktu ekologikoak eta bestelako elikagai logikoak, tailerretan ordea, komuneko paperean tutuak, oparitzeko paper erabilia, artilea, kartoia erabilia eta margo esgarriatu zinen. Kanpainaren izena, nik ez dakit hemen izenaren ganean galdetuten dozu ez da, sostengagarria, zergaitikan sostengagarria. Aunque kanpaina honen helburua Gabona jasangarriago egiteko aukerak eman nahi ziren, bertoko produktuak sustatuz, eskuz egindako produktuak reproduzatuz eta materialak berrerabiltzen erakutziz eta postu bakoitzean eta umeen tailerran Gabon sostengagarriak izateko gida bat banatu zen. Hori nien zegoen gida horrek izena. Sostengagarria terminoa, iztegiz onartuta ez dagoen arren asko erabiltzen da beste leku batzutan, horregaitik beren esan nahia, erderazko esan horretik ez sostenibilista konzeptuaren itzulpena gure sakon. Eta satisfazio mailan, produktoreak gauze gutxi izan zutela komentazuten egia. Hala ere, produktore batzuek hobekuntza proposamen bezala hurrengo urteetan igandean egiteko eta Gatikakoa ez diren beste produktore eta artisauak gonbidatzeko proposamenak luzatu zizkiguten. Orokorrean pozik hartu ziren eta hurrengo urteetan errepikatzeko gogoekin. Baratzea elkarteak, bada, egia, kanpainarekin ez adiera zuela beren ez adostasuna, eta gutun bat bidali zuen. Urtarrila 9an erantzun zitzaion. Umeen tailerretan parte hartu zuten umeak eta gurasoak beste oso pozik amaitu zen. Jasotan balorazio oso ona izan zen, eta hurrengo ekitaldietan antzerako ekimenak egitea positiboa dela komentatuz. Horrek ez izan lehenengo eskaerari erantzunak. Gero, beste galdera batzuk egin zuen. Galdetzen zuen, 2014an zero zabor helburua lortzeko benetako ahalegina egiteko konpromiso hartu genuela honek. Birziklapena handitzeko saiakera eginez eta sortzen dugun materia organikoa errein konpostatuz.
10 puntu adostu genituen gobernu taldearekin, eta ekintza konkretu horiek aurrera eramatea onartu genuen. 2013ko azaroaren 13ko plenoan. Akordio hori nola dagoen jakin nahi dugu. 10 puntu horiek bete diren, ala ez diren, eta bete, eta zergaitik. Eta bestalde, ekintza horiek aurrera eramateko 10 euroko partida onartu zen, eta diru guztia gastatu den, eta esartu gastatu den jakin nahi dugu. Bueno, bai, egia da. Baina hemen lotu ginen ekintza batzuk aurrera eramatzeko ahal den artean, eta danon artean adostu eta ostean, ez da? Esaten da moduen, plangintza bat adostu galean, denon artean, eta horrengo puntetako ekintzak aurrera eramatzeko. Zer egin dugu? Lehenengo bigarren eta hirugarren puntuaren gainean, 2012 eta 2013an batutako hondakinen txostena egin zen, eta 2014ko urriko komisioan aurkeztu zen. Uztailak, 23an, Gatikako idazkaritzatik, mankomunitateko idazkaritzari posta elektroniko bat bidali zitzaion gastu, kilometroak eta tratamenduen datuak eskatzen. Uztailak 29an, Foru Aldundiako 2013ko hondakinen txostena bidali ziguten. Urriak 10ean, GMSN enpresak hondakin organikoen bilketa zerbitzuko kilometro eta orduak bidali zizkigun, baina datua ez zen oso argia eta azaroak 3an berriro bidali ziguten informazio gehiago. Telefono bidez, mankomunitateko idazkariari datuen beharra gogorazten zaio eta 2015ko otsailak 9an posta elektronikoz datuen premia erarazten zaio berriro ere. Osea, kasu honetan, aurkeztu zen, eukibendu zen datu guztiak txosten baten urriko 15ean. Horrek 3 puntuetako, eukibendu zen datu guztiak asko. Gero, informazio eta sensibilizazio kanpaina zabalak abian jartze herrian, 2013ko azaroaren 13an aurkeztutako idatzian agertzen ziren puntuek garatzeko proposamen ezberdinak egin ziren proposamenak ezberdinak. Hemen, bertan 2013ko abenduaren 4an informazio batzordean, hilabete garrenean, egin ziren proposamenak ezberdinak, zelako ekintzak egin aldiren. Eta horretatik, bauten zegoen lehenengo kanpaina sensibilizazioa egitea, proposamen hauek, Abenduaren 4an, eta berriro ere otsailaren 12an ere bai komisioen aurkeztu ziren berriro. Eta martxoaren 25ean, hori beste gozat. Baina hemen honek sensibilizazioaren kanpainaren gainean egin gendu zen ekintza gogoratzen zaren moduen. Eta gero autokonpostaiaren gainean egiteko kanpaina bat bere bai egin gendun. Martxoaren 25ean hondakinen jardunaldi bat egin zen, jardunaldi horren helburua nagusiak gai honetan herritarren partaidatzea, bere bai parkatu beste ekintza bat bere bai egin zen, jenteari partaidatze baloratzea eta lehentasunen inguruko plangintza bat sortzea izan ziren, herritarren partaidatzen nahiko eskasa izan zen, eta bertaratutakoak proposatutako lehentasunak apirilak 9ko komisioko txostenen aurkeztu ziren. Otsailean berziklapenaren inguruko 3 orriko eta iman bat banatu ziren Gatikako etxebizitza guztietan. Ontzi bakoitzean zer eta nola bota behar den gogoratzeko. Ekainean, konpostan nola egiten den eta konpostan mota ezberdinak azaltzeko ikastaro bat antolatu zen. Eta autokonpostaia egiteko ontziak bere eskatu ziren ekitaldi horretarako, eta horrek gastuetan ezen ziren 1.394,82. Gero folletoak
ezen ziren horrek etxe konpostaia egiteko bidali zirenak 228 euro. Kursoa, etorri zan hitzaldia emoten, 675,50 euro. Eta, gero, bere bai, egin gendu zen honek amasak arrontzi berria jartzea herriaren erdigunean hondakinak berizeteko jasotzeko 5 egin gendu zen, eta horren kostua ez esan 4.300,55 euro. Hori guztiz, 6.569,57 euro, eta lotu zen remanente bat 5.490,03 eurokoa remanente bat. Orduen, horrek ekintza guztiek egin ziren eta informazio batzordetan adostu zirenak, aurrera atera ziren, eta ekintza horrek guztietatik ipetzatot konpromisoen helburu nagusiak betetu zirela. Puntu bat ez dago, egia da, auzo konpostaia egiteko, baina aztertu zen hemen, esan duten moduan, komisio bitan, ze hor proposamena horretan, barruan lehenengo puntuz modura egon zan, bai bertan 2013ko abenduaren 4an, eta bai 2014ko otsailaren 12an. Esan ezer da adostu, egia da. Esan adostu ezer. Eta horren, ezin duguna da aurrera kidetu doze bat, ezin duguna, ezin lortu zen adostasunen. Eta niretzatot dokumentazio guztie hemen dago, eta egin diren konpromiso guztiek horrek betetu zirela. Eta danak gastuetatik dana eta goza sartute, kontabilitatean, 5.000 euroko remanentea egon zain hor, partida horretan, eta horra geratu zen. Ez dago besterik. Baina danak dagoz betetutan. Orduan, ez dakit erantzuten badako, Bilduren eskaerarik. Bai, erantzuna emon dozu. Eta zuek horrela lasai geratzen bazarete, zuentzat hobe. Baina, ez luego, nik puntuz puntu ez dut erantzungo, baina argi geratzen da lehenengo puntuan, azokaren kasuan, zein den zuen lan egiteko modua. Eta bigarren puntua, zaborren kasuan argi geratzen da bai zenbat balio duen zuen hitzak. Holan labur bilduko nuke. Esaten dozu Jesus Mari lehenengo astean imini zirela kartelak eta kartelak herrian ikusi ziren azokaren aurreko egunean. Eta esaten dozu produktorek errepikatzeko gogoa daukatela eta, nik ez dakit guztiek errepikatzeko gogoa eukiko duten, baina badakit batzuk bi azoka izan zirela, bi zapatu jarraian eta bigarrenera ez zirela joan lehenengoan ez zutelako ezertxo ere saldu. Eta kexatu egin dira, ez zelako egin publizitaterik eta antolamendua gaitik. Baina, zuek geratzen bazarete horrela lasai, negatik perfecto, Eta gero zaborren inguruan, benetan, gauza batzuk entzutean, ezin dut aguantatu. Lehenengo 3 puntuak bete dituzue, eukidozue zen datuakaz. Emon dozue zela, eukidozue zen datuak. Bale, emon dozue eukidozue zen datuak, baina ez dozue emon datuak benetan jakiteko zergaitik ordaintzen dugun zaborren tasa hori, eta hori izan helburua 3 puntu horietan. Jakitea benetan zaborren tasa zeri dagokion, zergaitik ordaindu behar dugun horren beste. Eta hori oraindik guk ez dakigu. Eta gero, esan dozu bai,
ezin dozuela aurrera eraman gauza bat, adostasuna espada lortu. Eta benetan, nik esango nizuke, hobeto irakurtzeko plenoan onartu zenuten proposamena, ze hor, azkenengo paragrafoan iminten dau, konprometitzen garela ekintza guztiak aurrera eramatera. Eta dago beltzez jarrita, Jesus Mari. Ekintza guztiak. Orduan, zuk esatea, bete dugu hau eta hau, egia da hau ez dugula bete. Eta lasa geratzen bazara, perfecto. Baina ekintza guztiak aurrera eramateko geratu ginen, danon artean adostuta plangintza bat denborak markatzeko eta abar, eta hori ez da egin. Zuek egin duzue nahi izan dozuena, eta nahi izan dozuen moduan. Ez da hori horrela. Eta zuk oraintxe bertan izan duzu, ekintza guztiak ez dituzuela egin. Ez que ez dut amaitu zenzuan. Esan duzu kompromiso guztiak, kompromisoaren helburu guztiak beteta daudela eta ez daude beteta. Ez daude beteta, gehienak, zuk esan duzu, kompromisoen helburu nagusiak bete dira. Eta ez dira bete, ze helburu nagusia izan zen herrian materia organikoa konpostatzea, herritik ez ataratzeko, eta gehiago birziklatzea. Eta zuek hartu duzue zati bat, eta bestea aspin duzue. Ez duzue bete. Bai, amaitu dut. Bueno, guk, kanpaina honen sostengarriaren gainean, zure iritzia emozen duna komisioan, eta esan zen duen, ezaguzela dagoz, eta gukak uste duen hau bak itxaron hori. Bai, itxaron dut. Kampainan sartuteko, eta esan den du moduen, eta esan zen duen, hori ez dozula ikusten ondo. Guk horren partida horretatik ez dugu atara hori dugu. Pentsa berez. Ikusita zelako egoera egon zan hor komisioan, bale. Ekintza bat esango da gobernu taldearena. Beste partida batetik atarako dugu eta ingo dugu. Eta gure ustez, egin gendun eta pozik daude. Bueno, ez da urten behar zen moduen, bale. Bueno, baina gu pozik daude. Eta hori, zuka zeure eritzen gutu eta besteaka zelan ikusi den eta gurasoak zelan egon diren eta horra egon diren jenteak dino pozik amaitu zela. Bestearen alden, nik akta mentekot. Eta nik akta irakurtzen dutenean, laugarren puntuan irakurtzen dut. Plangintza bat udaz adostu udalean denon artean. Urrengo puntuetako ekintzak aurrera eramateko. Eta, klaro, horretarako guk birritan ere ekarri duguz zuk hainbeste auzo konpostaia izendatuten duzuna. Bai, gogoratzen duzu berriro, lehen esan duten moduen, 2013ko abenduaren lauan, eta bai, 2014ko otsailaren 12an. Eta ni gogoratzen hemen debateak oso gogorra sortu zirela. Zerbaitik horra kostu batzutako zela, eta zelan horre kostu egingo dakena frente, eta hainbeste gauza egiten zen. Zagitzeko eta zuentzizo bat egiten zen, igual ez da geratu, klaro. Honegaz, Jesus Marikosan gure dagoena da, 10 puntuetatik auzo konpostaiarena naiz eta azkenean bete ez egin, nagusienak betetuta, ez beste guztiak bai bete ziranak, baina konpostaienak martxan bai jarri izan batzorde honetan aurkeztu zelako aukera ezberdinak. Baina esan bete, adostasunik ez delako egon, beraz, naiz eta ez bete, martxan bai jarri zen, aukera bai jarri zelako bai gaine. Eta hori... Eta horregia alkago? Ez guk igual. A ber... Ez da aurkeztu birritara auzo konpostaiaren amai honetan? Aurkeztu da, baina ez da aurrera eraman eta kompromiso ez delako proposamenik egin duzue? Noski, eta otsailaren amabian, zuk esaten dozu, otsailaren amabian jasota dagoela... Non dago zuena? Non dago proposamenak? Irakurri dozu otsailaren amabiko akta? Bai. Zuek ekarri zenutenean plantamendua, guk esan genuen, adostasuna zegoela hartuta, eta... Ez daudela akordioan horrekaz. Zeran ez daude akordioan sinatu badozu azaroan
hori beteko duzula. Azaroan onartzen dugu adostasun baten ondoriozko helburuak beteko ditugula danon artean. A ver, hau bat da... Bueno, izango zatzuen artean, Bueno, adostan danon artean, hemen danon artean. Sinatu zaren artean. Danon artean. Ez hau kompostaia asuntuan gozatzen da. Baina debate hemen egon zan. Hemen egon zan debatea. Mesedez. Benetan, zuk egin doztu zarrituta. Arrituta, dau, kompromiso bat, 10 ekintza aurrera eramateko. Eta dago, beltzez jarrita, ekintza guztiak eramango direla aurrera. Eta plangintza onartuko da... Beha, eske nik hemen ikusten dut, danon artean, egingo dugula, eta urrengo puntuetako ekintzak aurrera eramateko. Eske nik hori ikusten dut hemen. Eta zurraiatuta dekot. Eske nik ez da izan, zuk ez pauzu irakurtzen. Nik hori ikusten dut. Ez bazilatu, mesedez, Ez bazilatu, ez. Irakurri eta idatzi dugu guki proposamen hori, Bai, eta ez da binten hori, eda? Eta ez da binten 10 ekintza erango duzu esala aurrera eta plangintza adostuko dugula? Adostu da plangintzari? Etorri sari eta esan duzu ez hausiela prest, hori betetzeko. Adostu egin berko da. Adostu egin berko da. Ba, klaro, guk ez dugulako ikusten zentzuk planteatzen duzu moduan, bakatu. Parkatu, baina... Egingo dugu, hau eta hau, ados gauz, bai. Ba, guazen erabakitzera nola egiten dugu. Eta gero zu dinozu, eske nik ez dut egin nahi. Parkatu, zuk esan duzu ados gauzela egiten, bai. Inoz bere guk ez dugu esan, ez dugula egin. Ez esan, hombre, jasota dago hartan. Jasota dago hartan, Jesus Mari. Zelan, jasota dago, guk ez dugula egin gure, guk ez dugu egingo zuen baldintzatan. Zerraitiko, horreka suposatzen dugu, kostu batzuk, eta ganera, esan gotzut, partida, 12.000 euroko partida egon da, eta erdia iaia geratu da gastatu barik, Osea, ez da izan, ez da helako egon dirurik hori egiteko. Izan da, ez dozuela hori egin nahi izan. Egin egiten da, Noski egiten dala, 6.000 eurorekin. 6.000 eurorekin kompostero batzuk jarri, materia organiko kompostatzeko? Eta mantenimendu eta guzti. Eta personal bat ipinio gainean, eta bar, eta Komposteraren gainean? Komposteraren gainean, pertsona bat, horren ardura duna, ez duzu ipiniko, inor. Horrekat kontuen mantentzeko eta hori ere urten zauen. Gobernua eztabaidatzen gehiago presupuesto. Argi geratu da. Argi geratu da, zena balio dago zuen nintzak. Eta argi beroai, zuek zelan ikusten dozuen. Gauza bat esaten dozue, eta zuek inposatu egin gure dozu ezaguna. Eta horrela ez da. Oso urrutia jaten zara, hori da, eta dagoena da. Hau zeuzetarako ipini gendun, danon artean adostuteko udalean. Zeuzetarako ipini gendun, orduen bakarrik ez zuen berbe ezen berdau. Ez danon artean adostu berko duguz. Zuk bakarrik irakurtzen dozu zati bat. Gu gabiz dana irakurten 10 puntu bete behar dira, eta plangintza bat egingo dugu artean, baina puntu bete behar dira. Aipatutako ekintza guztiak aurrera eramateko konpromiso hartzen eskatzen dugu. Eta aurrera ematea, hori adostu egin beharko da, zelan egin eta. Baina kompromisoa, ontsa esan dozu, kompromiso hartu badu dalak 10 ekintza aurrera eramateko guztiak plangintza egin beharko da, jakituko zelan eramaten dira. Eta edu gara plangintza bat egiteko ela. Ez duzuelako nahi izan. Zerau ez ez. Hemen deko komisio. Gauza guztionetan ere izan da superpasiboa, Orain zauzea, hain gogotzu eta hain salatzaile ez direzelako gauzak aurrera egin, eta zuren jarrera izan da oso pasiboa, Pasiboa da, gure jarrera? Bai. Paperontziak ipintzeko, urriko 15ean, hiru aurrekontuak eta ziren. Eta horretatik, esan gendun, zeina egingo dugu. Ez edo. Azkenean, kompromisoa bat egon dezan horrepitzeko, eta esan gendun ganera, 5 ipiniko duzela proban, zerbaitik ez dauen 10rentzako dirular pentsaten gendun dela, 4.000 euroa gastatzea. Baina, inoper ez dago esan zerbait esan berez. Osea, guk erondogu informazio guztia komisio guztietara. Bai, martxan jartzeko. Aleginean, aurrera eramateko aleginean.
Eta nik ez dakit zer ulertzen duzuen jarrera pasioa. Edo nik ulertu dut igual, zuek itxe duzuela horreitzen, amaituten dani, ez da egin, oin salatu egingo zaitut. Jesus Mari, parkatu. Igual, no pere bai txarto fede txarrean, zupezen egiten duzu moduen, ni pere fede txarrean napentza dut. Bale, pentsatu aldo zu fede txarrean, eta nik azalduko dut ze komisinotan ere bota zenuten olako zehozer, eta guk erantzun genizuen. Gu ez garela egon jarrera pasiboagaz. Gu egon gara agenda 21eko arduradunagaz, honen inguruan, eta berari guk pasatu genion kompromiso eta hori, onartutako akordio hori berak, ezekielako esebez otsailean. Osea, otsailean oraindik, esan zigun... Hombre, noski, kompromiso hartu gendun urtean, ez 2014an. Osea, ondin otsailean ez zeukan horren berri. Beraz egoen antolatzen, ekintza batzuk antolatzen ari zen, eta ez zeukan horren berri. Ezelan izan duzu hori, abenduaren alauan proposamenak aurkeztu zauela. Hemen, hauzoz kompostaia, etxe kompostaia, informazio eta formazio estan bat, sensibilizaziorako, ideien lehiaketa bat, bizitak gidatuak, edukiontzi marroia, materialak enberrera bilitzen ikasteko ikastaroak eta ordenantza barrioet egiteko. Zer esan da doztezu ez da buena jakin. Basaluko dut, bitugu otsailean etorri ginen eskitzu gazberdetan, eta berak uste zauen, prestatu behar zauela abaniko bat posibilitate guztiekin gero hemen adosteko zer egin behar zen eta zer ez. Eta guk esan genionez, akordio bat dago, zaroan hartu dugu akordio bat, plenoan onartuta dago, eta ja dauz ekintza konkretu batzuk aurrera eramango direnak. Berak ezagun euki horren berri. Orduan guk, bota genion emailez, eta guk eman genion aktaren... Edo hau. Zeran agorria edo hau. Eman genion? Ez dakit, nik hau horri bat ikusi dut hortik, bai. Eta hau horria, beste testu beti egiten dago, baina adostu zena aktan, hau da. Eta hemen egiten dago, nik irakurri dut zutena plangintza bat adostu dalean, da enon artean urrengo puntuak ekintzak aurrera eramateko. Bale, guk pasatu genion... Eta ez dakit, hemen egiten dago, derrigorrez egin behar dela, autokompostaia, oso kompostaia, eta abar. Hori egiten dago, Ez esparkatu, derrigorrez ez da ezer egin behar, guk adostu genuen. Bale, guk adostu genuen. Oso kompostaia egiteko guneran bat sortu herrien erdigunean, lorategirik ez dutenei komposta egiteko aukera emateko. Horretarako prest dagoen herritar kopuruen arabera gune kopurue zehaztutako. Hori izan zen gure hasierako proposamena, zuekin hitz egin baino lehen, eta gero jarriko genuen plangintza bat adostarena. Perfecto. Aktan hau da onartu duguna. Vale, pues perfecto, Jesus Mari. Horren ostean... Nik ez dakit teknikariari zer egun dute zuen. Horren ostean egon gara